Kaixo eta ongitorriak saio berri batera gaur abenduak 13 ostirala bi elkarrizketa berriekin gatoz. Alde batetik, Idurre Eskizabelekin egongo gara hizketan. Atzo prentsaurreko bat luzatu zuten, larrialditik indarraldira Nafarroa osoan hizkuntza eskubideak bermatzeko unea da lelopean eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik, Iker Narbonarekin egongo gara. Etxebizitza Sozialisteko sindikatutik datorrena. 220 eragile batuko dira bihar Bilboko manifestazioan etxebizitzaren eskubidea bermatzeko. Eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1943an, naziek Greziako Kalabrita herrian sarraskia egin zuten. Urte batzuk geroago, 1977an, amnistiarekin atera zen azken euskal presoa irten zen espetxetik, Fran Aldasoro. Egun berean baina 1986an, iparetarrak erakunde armatuko Maili Egi eta Gabi Moueskak espetxetik ihes egin zuten. Eta bukatzeko 2009 urtean Maialen Lujanbiok bertsolari txapelketa nagusiko txapela eskuratu zuen. Errepasatu dezagun gaurko eta asteburuko agenda. Ostiralean, Kondestableko Zibiboxean, arratsaldeko 7:00 presbiziak lagundu omen digu izeneko musika eta literatura emanaldia egingo da. Edu Zelaietaren presbiziak lagundu omen digu liburuan oinarrituta emanaldi bat prestatu du Mugaldekoak taldeak. Horretarako, literatura eta musika uztartu ditu idazle musikari hirukoteak, umoreari uko egin gabe. Larunbatean, Asier Larretxea eta Angel Lertxundi idazleek bere azken lanak aurkeztuko dituzte elkarlanean. Idaztea gibelera zenbatzen ikastea da eta berbilitzen hiztegia. Ekitaldia 2024ko abenduaren 14ean izango da, Iruñeko Kondestable jauregian goizeko 11:00. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian lanbide heziketak gorantz jarraitzen du Nafarroan eta bere errekorra hautsi du 16.615 ikaslerekin sare publikoan. Hezkuntzak plazak erreserbatzeari esker emakume gehiago sartzen dira industria titulazioetan eta mutil gehiago sozio-sanitarioetan. Plaza kopurua 30% hazi da azken 5 urtekoan, 6.631 plazaraino. Argazki nagusian, igeriketa klubeko gimnasia erritmikoko taldeko gimnastak gaurtik igandera egingo den txapelketaren zain. Titularrean, 150 segundutan erabakitzen den denboraldia. Nafarroako 6 klubeko 19 taldek gimnasia erritmikoko txapelketa nazionala jokatuko dute Nafarroa arenan. Erdiko berrian, 19 nekazariri zigorrak parlamentuari erasotzen saiatzeagatik. Ezkerreko berrietan, alde batetik, euskara sustatzeko aurrekontua 12% haziko da 2025ean. Beste alde batetik, Iruñak ez du lizentzia gehiago emango alde zaharreko pisu turistikoentzarako. Jarraian, lehen kontsultako itxaron zerrenda hilabete batean jaitsi da 3.000 pazienteretan. Eskuineko berrietan, batetik Nafarroako Volkswagenen akordioa 2025ko aldi baterako lan erregulaziorako. Bestetik, Abalosek errua Koldoren esku utzita eta komisioak kobratu izana ukatuta. Jarraian, eski denboraldiari hasiera ematea Belaguan eta Abodin. Azkenik, Manuel Gutierrez Aragon zinemagilearen hitzetan, plataformetan ez dute historiorik nahi, inpaktuak bilatzen dituzte. Diario de Navarraren titular nagusian, Abalosek ikerketa politiko baten biktima deklaratu du bere burua, eta Koldori egotzi dio trama. Ministro ohiak ukatu egin du komisiorik kobratu izana. Argazki nagusian, boluntarioak ditugu.
Titularrean, elkartasuna Nafarroaren marka. Voluntarioak dira egunkari honen marka Navarra Estraren aurkezpen sozialaren protagonistak. Eskuineko berrian, lehen kontsultarako itxaron zerrendak jeitsi egin dira 3. hilabetez. Goiko berrietan, batetik enpresako afariek jatetxeak betetzen dituzte. Bestetik, 19 nekazari zigortu ditu parlamentuan izandako istiluengatik. Bukatzeko, Zabaltzak bere hamarkada baloratu du osasunaren barruan. Gararen titular nagusian, Lakuako gobernuak EH Bildurekin duen negoziazioa itxi du. Alderdi soberanisten proposamenaren aurrean EAJaren eta PSEren gobernuak berantzko eskaintza aurkezten zuen etxebizitza bezalako funtsesko gai batean eta erantzuteko ordu gutxi batzuetako epea izan zuen. Argazki nagusian Mikel Oyarzabalt bere gol bat ospatzen dugu. Titularrean, Errealak Europa Ligan ere jarri du zuzenean. Erdiko berrietan, goikoan gaur izendatuko du Macronek lehen ministroa. Bestetik, Siriaren testu inguruan, erregimen berriak zuzenbide estatu bat agintzen du eta bere aliantzak ehuntzen ditu. Beheko berrian, Goiuri Zabaleta pilotariaren hitzak ditugu. Errebantxarako aukera paregabea da final hau. Ezkerreko berrietan, batetik 82 pertsonak eutanasia eskatu zuten Hego Euskal Herrian 2023an. Bestetik, Labek lursail guztiak kapitalarekin lehiatzearen aldeko apostua egin du. Berriaren titular nagusian, Jaurlaritzak amaitutzat eman du aurrekontuen negoziazioa EH Bildurekin. Koalizio abertzaleak ez du onartu osasun sailak egin dion azken proposamena. Ez dira ados jarri oposizioko indar nagusiaren zuzenketa gehienekin. Peio Otxandiano EH Bilduko eledunaren arabera, hilaren 20ra arte aukera dute akordio bat egiteko. Argazki nagusian, omenaldia jaso zuten emakumeek atzo Donostian. Titularrean, Mamiaren arima. Mamia liburua aurkeztu dute emakumeek euskal gastronomiari egin dioten erakarpena aitortzeko. Beheko berrietan, ezkerrekoan, EBZ-ak 3% jeitz ditu interestasak eta apaldu egin ditu hazkunde iragarpenak. Eskuinekoan, Euskal Nazionalista Langerosak eta Bertze, Marieneko auziko akusazioak eman dituen argudioak. Goiko berrian, Errealak atzo 3-0 irabazi zuen Dinamoren aurka eta Europa Ligako final 8etan sartzeko lehian dago. Eskuineko berrietan, alde batetik Nafarroa osoan euskara ofizial egiteko arkitektura juridiko bat eskatu du kontseiluak. Beste alde batetik Bilboko Azkuna zentroko zuzendaritza utzi du Fernando Perezek 6 urteren ondotik. Amaitzeko, Osakidetzako oposizioetarako filtrazioen auzia itxi du Gasteizko epaitegi batek. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, hezkuntza kalitatea defendatzeko antolakuntzara dei egin du irakasle batek. Esaraldia egin dute eguerdian hezkuntza departamentuan. Ikasleak behar bezala hartatzeko baliabideak, lan taldeak eta azpiegiturak eskatu dituzte. Protesta amaitzerakoan foruzainak agertu eta irakasle eta kazetari zenbait identifikatu zituzte. Eskuineko berrietan, goikoan foru parlamentuko atean izandako istiluetan parte hartu zuten 19 nekazari zigortu dituzte. Osoko bilkura egiten ari zelarik ganbera barrura indarrez sartzen saiatu ziren nekazariak. Akordioa lortu dute fiskalarekin instituzioen kontrako eraso delitua saiesteko. Behekoan, arituko kidea den Oiana Idoateren hitzetan, etxebizitza negozio den bitartean ez da eskubide izanen. Bihar manifestazioa izanen da Bilbon. Etxebizitzak luxua eta negozio izateari utzi eta eskubide izatera pasatzeko eskaera emanen dute protesta honen erdigunera. Nafarroan ere egoera kezkagarria izaten hasia da. Adierazi du Oiana Idoate aritu taldeko kideak. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Idurre Eskizabelekin gaude. Kaixo, zer moduz? Egunon, ongi, zuek ere bai? Bai, oso ongi. Bueno, atzo, abenduaren 12an, prentsa ohar bat zaratu zenuten, ezta?
larrialditik indarraldira Nafarroa osoan hizkuntza eskubideak bermatzeko unea da lelopean. Eta, jarri gaitzakezu testu inguruan pixka bat, mesedez? Bai, atzo Euskalgintzaren kontseilua osatzen dugun eragileok eta bereziki Nafarroako kontseiluaren baitan Nafarroako eragileok agerraldia egin genuen, aipatu duzun bezala batetik larrialditik indarraldirako ideia hori plazaratzeko eta sozializatzeko, ezta? Hala ere, Nafarroan badu oso testuinguru zehatza atzoko agerraldiak. Izan ere, abenduaren 15ean, datorren igandean, 38 urte beteko ditu gaur egun indarrean den Euskararen legeak. Eta Euskalgintzaren ikuspegitik, Euskararen normalizazio eta biziberritzearen ikuspegitik, eta kontseiluaren ikuspegitik oso lege txarra da, txarkeria asko ekarri dizkiona Euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuari Nafarroan, hain zuzen ere, horren ondorio delako gaur egun ezagutzen dugun zonifikazioa bera, hau da, nolabait Nafarrak hizkuntza eskubideetan desberdin egiten dituen zatikatze hori, eta nolabait Euskararen normalizazio eta biziberritzerako traba dena, ezta? Orduan, batetik atzoko agerraldian oroitarazi nahi izan genuen, 38 urte beteko direla datorren igandean, onarpen horrena, 38 urte lege batentzako epe ikaragarria da, pentsa 38 urte eta Nafarroako gizartea zenbat aldatu den, ezta? Eta oraindik duela 38 urteko tresna batekin gabiltza, eta diodan bezala gainera, okerra dena, txarra dena, euskaldunontzako, euskaltzalentzako, baina oro har Nafar gizartearentzako eragiten duen zatiketagatik, ezta? Gizarte kohesioaren kontrakoa delako. Eta horrekin batera, Euskalgintzaren kontseiluak joan den azaroaren 9an adierazi genuen Euskara eta Euskaliztun komunitatea larrialdi linguistikoan gaudela, ezta? Hainbat datu soziolinguistikori erreparatzen badiegu, estatusaren arazoa kontutan hartzen badugu, eta etorkizunera begirako erronkak aintzat hartzen baditugu, horrek guztiak garamatza ikustera eta adieraztera larrialdi linguistikoan gaudela, ezta? Orduan, bi ildoiek aintzat hartuta, atzoko agerraldian, hori jarri nahi izan genuen erdigunean, larrialdi linguistikoan gaudela. Horrek ez du esan nahi, etxitzeko garaia denik, aitzitik indarraldirako bidea hasteko unea da, garaiz gaude, eta Nafarroan horretarako bideak zeintzuk diren aurkeztu nahi izan genuen gainera. Eta ze esparrutan nabaritzen da gehien larrialdi egoera hau? Euskal Herria osotasunean hartzen badugu hainbat datu eta gertaera soziolinguistiko hori errepara geniezaioke, ezta? Adibidez, Ipar Euskal Herrian oso nabarmena den datu bat daukagu eta da hiztun kopuru erlatiboa oraindik ere beherantza doala. Hau da, hiztun kopuru erlatiboa proportzioan, biztanleriaren proportzioan, euskal hiztun galera baten aurrean gaudela oraindik, ez? Hor, badago zantzu nabarmen bat. Nafarroari erreparatzen badiogu, hor ere batetik ikusten dugu susperraldi bidea etenaldi baten edo motelaldi baten dagoela gutxienez, eta bereziki gauza batek kezkatzen gaitu, horrek ezagutzarekin eta erabilerarekin daukan harremanagatik. Eta da, oraindik ere, eta gaur egun, Nafarroako 10 haur eta gaztetxotatik 6 bere irakaskuntza ibilbide guztia pasatzen duela euskararekin inolako harremanik izan gabe. Hau da, euskara ezagutzeko, euskararekin harremanik izateko inolako aukerarik gabe. Euskara denean, Nafar askoren hizkuntza, talentasunezko hizkuntza, eta horrek batetik soziolinguistikoki eragiten duen guztiarekin, baina lehen aipatu dudan bezala,
gertakari sozial moduan ere eragiten duen guztiarekin, gizarte arrakala bat sortzen duelako, besteak beste. Hoiek esate baterako iparraldean edo Nafarroan ikusten ditugun gertakari batzuk, aipatzearren. Baina Euskal Herri osoa aintzat hartzen badugu, badaude datu eta gertaera batzuk bereziki arduragarriak zaizkigunak. Hoietako bata eremu euskaldunenetan ere arnasgune izendatu ditugune hoietan erabilera soziala, euskararen erabilera berantza doala azken urteetan. Ez da, euskara bere leku hegemonikoetan nagusitasun hori galtzen ari dela. Eta horrekin lotutako beste datu bat. Absolutuetan hiztun kopurua oraindik ere azkorra den arren, batez ere autonomia erkidegoak horre egiten duen trakzioa gatik, hizkuntz gaitasunari dagokiola euskaraz erdaretan baino hobeto moldatzen garen hiztun kopurua jaisten ari dela. Hori Euskal Herri osoko joera bat da. Hau da, hiztunak irabazten ditugu, baina euskaraz beste hizkuntzetan erdaretan baino errezago aritzen diren garen hiztunak galtzen ari gara. Eta horrek harreman zuzena dauka hizkuntz hautuekin, hizkuntz praktikekin, hizkuntz erabilerarekin, ezta? Eta gaur egungo globalizazio kontestuan zeinetan hizkuntz ez bakarrik minorizatu, baizik eta eremu txikiko, hau da, oso hegemonikoak ingelesa buru dela, horiek ez diren hizkuntzak erabiltzeko hautua egitea gero eta zailagoa da, eta horri gaitasuna kompetentzia gurutzatzen badiogu, hor ere asko kezkatzeko zantzuak dauzkagu. Eta hauek denak zergatik gertatzen dira, zeintzuk dira identifikatu dituzuen faktoreak? Bai, nolabait hizkuntzen galera prozesuak edo larrialdia, guk adierazi dugun larrialdia, ez da ausaz gertatzen, ez da naturaz gertatzen, ez da gauza natural bat, larrialdi klimatikoa bera ez den bezala, ez da? Larrialdi klimatikoaren oinarrian, atzean, uste dute jada denoko hartu garela, badaudela erabaki politiko, sozial eta ekonomiko asko, eta praktika eta autu sozial eta politiko asko, ez? Uste dute larrialdi linguistikoari larrialdi klimatikoari jada denok jarri diogula kontestu hori. Larrialdi linguistikoan, gainera, aipatu nahiko nuke, guk euskara eta euskal hiztun komunitatearen ikuspegitik, adierazi dugula larrialdi horretan gaudela, baina aurretik beste hizkuntza minorizatu eta beste hiztun komunitate minorizatu batzuk ere egina dutela adierazpen bera, ari naiz katalanez edo ari naiz galiziarrez. Eta prozesu hauetan guztietan, larrialdi klimatikoarekin gertatzen den bezala, ez da berez gertatzen den zerbait, baizik eta horren atzean, oinarrian, larrialdi klimatikoarekin bezala, badaude hainbat, erabaki politiko, sozial, ekonomiko, eta hainbat praktika soziopolitiko, ezta? Eta neurri batean, hizkuntza baten minorizazio prozesuan operatzen duten guztiak. Zehazki eta Nafarroari dagokiola bereziki azpimarratzekoa da oraindik ere estatusarekin daukagun arazoa, ezta? Arestian aipatu dut nola igandean beteko diren 38 urte euskararen egun indarrean den euskararen legea onartu zena, zonifikazio hori ezartzen duena eta ukatzen diona euskarari ofizializatea Nafarroako eremu osoan. Eta dudarik gabe, hizkuntza minorizatu bati nor izate gutxieneko hori ukatzea, hau da, ofizialtasuna ukatzea, da lehendabiziko traba eta traba ikaragarria jartzea berreskuratze prozesu bati ekiteko. Berreskuratze prozesu batek esan nahi duelako politika publiko sendoak egitea minorizazio egoera horretatik ateratzeko, besteak beste. Hori zonifikazioaren arazoaren inguruan, baina ere merezimenduen dekretuak arazoak planteatu ditu, ezta?
Bai, lotuta dagoelako, ezta? Merezimenduen dekretua da nolabait ofizialtasun ezak sortzen duen kontestu oso baten, izotz mendi izeberg handi baten, gaineko tontorra, ez? Nolabait esatearren. Azken batean, merezimenduen dekretuak nolabait ukatu egiten du Nafar, batetik hizkuntza eskubideak, ez? Nafar askori gertatzen zaielako eta gertatuko zaielako logika honekin egingo delako administrazio publikoaren diseinu guztia bere herritar eskubideak euskaraz aurrera eraman nahi dituenean ez duela horretarako aukerarik izango. Baina ez bakarrik nolabait administrazioarekin harremana izan nahi duen herritar gisa, baizik eta administrazioan lan egiten duenean ere, bere bizitza euskaraz egiteko aukera hori murriztua izango du. Merezimenduen dekretuak azkenean erabakitzen duena da Nafarroako administrazio publikoan salbu eta eremu euskaldun izendatutako horretan eta horrere hainbat mugarekin euskarak baliorik ez izatea. Iaia. Hau da, Nafar askoren lehentasunezko hizkuntza denak eta Nafarroako berezko hizkuntza denak Nafarroako administrazioan baliorik ez izatea, diodan bezala horrek gerora ekartzen dituen hizkuntz eskubideen urraketa guztiekin eta normalizazio eta biziberritze prozesuan, ze normalizazio eta biziberritze prozesua hizkuntza eskubideen bermetik harago doa hizkuntza bat prestigiatzetik, hizkuntza bat nonai erabiltzeko erreztasuna izatetik, herritarrak sentitzetik, jendeak sentitzetik, hizkuntza horrek nor izateko aukera ematen diola, horren guztiaren kontra doa. Baina diodan bezala, honen guztiaren azpiko logika, ofizialtasunaren ukapena bera da. Eta Euskaldunon kasuan zerbait egin dezakegu erabilera horri buelta emateko? Nik uste dut gaur egun arte, oztopo askoren gainetik eta gure historia bai garaikidean, baina bai urrunean, euskararen historia sozialari erreparatzen badiogu nolabaiteko minorizazio, etengabeko minorizazio eta gutxieste prozesu baten aurrera egitea izan dela, euskara eta euskal hiztun komunitatearen indarra eta bertutea, eta nolabait indar eta bulkada horrek ekarri gaituela onaino, hau da, milaka lagunen euskaldun irauteko borondateak, badudari gabe, gaur egungo kontestuan ere, horixe da, ziurazki, herritarrok egin dezakegun lehendabiziko ekarpena. Eta egiten duguna gure egunerokoan milaka eta milaka lagunek. Nekezia oztopo eta traba askoren gainetik, euskaraz bizitzeko autua egiten dugu, euskaraz egiten gara, eta dudari gabe, bai, hori da ekarpene handi bat, norbanako egin dezakeguna, baina esango nuke baita ere garrantzitsua dela horren inguruko kontzientzia hartzea, ulertzea ze egoera dugun, askotan oharkabean pasatzen zaizkigun, gure gorputzetatik pasatzen zaizkigun minorizazio eta gutxiespen logikez jabetzea baita ere, eta horiei daukaten izendapen politikoa ematea eta beste batzuekin arilkatzea nolabait elkarrekin bestelako eszenatoki batera joateko. Hau da, bulkada politiko batez kudeatzea hau guztia baita ere. Azpimarratu nahiko nuke, duela gutxi, justu Durangoko azokaren testu inguruko mai inguru baten, Ibai Atutxa pentsalariak parekatzen zuela Euskaldunon jarduna, hau da, euskaraz bizitzeko autua egiten dugunona eta gure egunerokoan euskara ekartzen dugunona desbiazioarekin, beste hainbat
gutxiespen eta minorizazio egoeretan dagoen jendeak beren izaera eta errebindikazioarekin desbiazioak sortzen dituela aipatzen zuen, ez? Gaur egungo logika sistemiko honetik kanpoko desbiazioak, bestelako mundu posible batzuk irudikatzen ditugula, ez? Berezko bulkada orokorraren kontrako korronteak sortzen ditugula, eta hoxe azpimarratu nahiko nuke, ez? Egin didazun galderaren ildotik. Azkenean, gure egunerokoan euskaraz egitea, euskaraz bizitzeko hautua egitea, gaur egungo munduaren logikaren kontra doan zerbait dela desbiazio bat, anomalia bat, baina mundu hobeago bat eraikitzen laguntzen duen desbiazio eta anomalia bat. Eta honi, modu batean buelta emateko, Nafarroako gobernuari 10 urrats planteatu dizkiozu, ezta? Bai, hori da, pixka bat bai ikusten dugu behar dela, eta hori izan behar dela, ez, etorkizunera begirako norantzkoa nolabait sakoneko arazo horri heldu eta estatusari, ez, estatus aldaketa bat planteatzea, baina ikusten dugu arloka neurri zehatzak hartzen hasteko garaia dela, ezta? Eta hilo horretatik atzo aurkeztu genuen nolabait Nafarroan ere euskara eta euskaliztun komunitatea larrialditik indarraldira eramango duen dekalogo baten proposamena, ezta? Oinarriak dira bakoitza eduki zehatzago betetzeko ariketa egingo dugu datozen hilabetetan, baina laburbilduz aipatuko dizkizuet, ezta? Batetik dudarik gabe lehenengoa da arkitektura juridiko berri bat behar duela euskarak Nafarroan, ezta? Lehen aipatu dut euskararen legea, duela 38 urtekoa, zoritxarrekoa euskararentzat eta euskal hiztun komunitatearentzat, besteak beste, zonifikazio hori ezartzen duelako eta bizilekuaren arabera Nafarroko herritarrak desberdin egiten dituelako, ezta? Beraz, lehendabizikoa arkitektura juridiko berri bat. Bigarrena, administrazio publikoa euskaldundu eta hor aipatu dugu merezimenduen dekretuaren aldaketa, dekretu gutxi estaile bat da eta hor badago aldaketarako abiaburu bat, hori eraistea eta urratsak ematea administrazio publikoa euskalduntzeko, ezta? Hirugarrena, euskararen aurrekontua handitzea, ze minorizazio egoeratik ateratzeko gaur egun dauzkagun mekanismo egokienetakoa politika publikoak dira eta horiek inbertsioak eskatzen dituzte. Zehazki 2% izan beharko luke gutxienez euskararen aurrekontua. Laugarrena eta dudari gabe oso importantea hezkuntza, hau da, belaunaldi berriei euskaraz jabetzeko aukera sendoa, egiazkoa eta erraza ematea, horrek eskatzen duen aldaketa guztiarekin. Ildo beretik 5. helduen euskalduntzea, alfabetatzea, egonkortzea eta indartzea, doakotasuna esate baterako oso garrantzitsua da arlo honetan. 6. arlo sozioekonomikoa euskalduntzeko urratsak egitea, hor badakigu badirela eragiteko bideak eta moduak. 7. euskarazko hedabideak babestea eta sustatzea, indartzea. 8. euskarazko astialdi bat osatzea, proposatzea, indartzea. 9. arnasgunei behar duten garrantzia eta babesa ematea, eta 10. erabilera soziala aldatzeko ekimenei indarra ematea, eratzea eta sortzea, ezta? Horiek naiz eta gero ziur aski bakoitzak behar dituen bere zehaztapenak, bere mamizko eduki zehatzak datozen hilabetetan egokiago landuko ditugunak eta saiatuko garenak gainerako eragileekin ere kontrastatzen eta haiekin batera mami zehatzagoz betetzen. Eta erantzunen bat jaso duzue Nafarroako gobernutik?
Oraindik ez dugu izan, horretarako astirik, atzok izan zen agerraldia, baina gure borondatea eta lanketa da, eta atzo hala iragarri genuen, 2025 larrialdi egoera hau indarraldirako noranzkoan jartzeko urte, izendatu dugu edo helburu hori hartu dugu kontseiluan. Eta horretarako dudarik gabe, kontrasteak, harremanak, adostasunak bilatzea izango da gure apostua eta gure zeregina, eta dudarik gabe Nafarroako gobernura joko dugu, beste erakunde batzuetara, eta hainbat eragile sozial eta politikorengana joko dugun bezala. Bueno, Idurre, ikusiko dugu nola doan bide hau, larrialditik indarraldira, eta zuri eskerrak eman gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik. Eskerrik asko zuei, besarkada bat. Bueno, ondo segi, agor. Eskerrik asko, agor. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur ostirala eguna lainoguneekin hasiko dugu hegoaldean eta zenbait lekuetan kosta egingo zaio jasotzea. Gainerako tokietan zerua tarteka hodeitsu egongo da, erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin. Arratsaldean behe hodeiak ugarituko dira kostaldean eta azken orduetan sirimiri pixka bat egin dezake. Hegoaldeko haizea ibiliko da eta arratsaldean kostaldean mendebaldera egingo du. Temperatura maksimoetan aldaketa handirik ez, baina gora egiteko joerarekin. Lainopean geratuko diren lekuetan aldiz temperaturak behera egingo du. Larunbatean hodeiak ugaritu egingo dira eta sirimiria egingo du. Kostaldean euritara egin dezake goizean eta arratsaldean euria barnealdera ere zabalduko da. Alabaina hegoaldeko muturrean zaila izango da euria egitea. Mendebaldeko haizea ibiliko da eta arratsaldean ipar-mendebaldera egingo du. Temperaturan ez da aldaketa handirik izango. Maksimoek jeisteko joera izango dute eta minimoek igotzekoa. Igandean hodei ugari eta sirimiria izango dugu. Egunaren lehenengo partean zerua oso hodeitsu egongo da eta euri txikia egingo du, bereziki kantauri isurialdean. Arratsaldean atertu eta hodeitza ere txikituz joango da, bereziki gauean. Elurkota 1500 metrotik behera egongo da. Iparraldeko haizea ibiliko da. Ipar ekialdera egingo du arratsaldean eta ekialdera azken orduetan. Temperatura minimoak igo egingo dira, aldiz maksimoak pixka bat jeitsi. Izotza mendi inguruetan egingo du. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Iker Narbonarekin gaude, Etxebizitza Sozialistako sindikatuko kidea dena. Kaixo, zer moz? Kaixo, zongi, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Bueno, Bilbon egingo zue etxebizitzaren eskubidea aldarrikatzeko manifestazioa, ezta? Eta 220 eragile elkartu zarete? Hori da, bai. Deitzaileak Euskal Herriko etxebizitza sindikatu guztiak batzen ditugun bi antolakunde gara ez, batetik Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu Sozialista eta bestetik Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatuen sarea. Elkartu gara, mobilizazio dinamika hau martxan jartzeko, Iruñean mobilizazio bat egin genuen azaroaren 28an, eta orain Bilbon egingo dugu larunbat honetan. Eta horretarako esan duzun bezala, hainbat eragileren atxikimendua jasotzen ibili gara, haiekin lanean, eta guztira 220 baino gehiago batu dira larunbateko manifestaziora. Eta zein da etxebizitzarekin dagoen problematika bereziki azken aldian? Bai, hor guk gustatzen zaigu bi maila edo bereiztea, ez? Hau da, argi dago azken aldian etxebizitzaren arazoa larriagotzen ari dela, baina hau ez da arazo berria, hau aspalditik datorren arazo bat da. Guk ikusten duguna da, klase zapaldu guztiek historian zehar, era batean edo bestean etxebizitzarekin arazoren bat izan dutela, ez? Edo etxebizitza arazo bat izan dela zentzu horretan. Eta gizarte kapitalistan hau forma zehatz batean eman da, ez? Gizarte kapitalistan eman diren ezaugarriekin sartzeko, esan genezake
arazo nagusia dela, etxe bizitza baterako sarbidea dagoela baldintzatuta edo determinatuta norberak duen klase posizioarekin, eta oro har norbere diru sarrerekin, ez? Hau da, normalean, zuk duzun diruaren araberakoa izango da, etxe bizitza baterako aukera izatea eta hor mantentzeko aukera izatea, eta horregatik izan dira hain ohikoak gizarte kapitalistaren hastapenetatik bertatik, nahiz eta baten batek pentsa dezaken berriak diren, baina hori etxegabetzeak bezalako fenomenoak, oso zaharrak dira. Etxerik gabeko pertsonen egoera, edo etxerik gabe hainbeste pertsona bizitzea, kale gorrian, hori etxe bizitza bat ordaintzeko zailtasunak, eta diru sarreren araberako kalitate baldintzetan bizitzea, eta horregatik hainbeste pertsona baldintza negargarrietan bizitzea derrigortuta egotea etxe bizitzari dagokionez. Hau esan dezagun da, etxe bizitzaren arazoaren izaera estrukturala deitzen duguna, egiturazkoa. Baina egia da, esan duzu moduan, azken aldian arazo hau larriagotzen ari dela, ez? Denok ikusten dugu, adierazle asko dituen arazo hau, ez? Gazte emantzipazioa, alokairu presioen egoera, etxerik gabeko pertsonen egoera. Gertatzen ari dena da, pobretze prozesu batean murgilduta gaudela, etxe bizitzatik haratago doana, baina etxe bizitza da pobretze horren kausa nagusietako bat. Eta pobretze hau ematen da, gukala ikusten dugu, langile klasearen geruza zabaletan, eta modu ezberdinetan. Datu batzuk emango ditut, eta barkatu luzatzeagatik. Batetik, esan genezake, lehenago jabetzako etxe bizitza batera aukera izan lezaken gizarte sektore batek jada ez duela aukera hori bermatuta, hipotekak geroz eta murritzagoak dira, zentzu horretan, eta horren adierazle moduan, Hego Euskal Herrian 2008-tik 2022raino, uste dut horiek direla datuak, edo ala diote datu batzuek, 8%tik 12%ra igo dela alokairuan bizi diren familia edo etxe bizitza unitateen kopurua. Kopuru txikia da, egia esan, proportzionalki ez, oraindik jabeen gizarte batean bizi garela esan dezakegu, baina, 150ko hazkunde bat da, ez? Era berean, lehenago alokairuan, edo jadanik lehenagotik alokairuan bizi direnak ikusten dugu, geroz eta gehiago, etxe bizitza babestuaren edo bestelako modalitate batzuen zerrendak, itxaron zerrendak, loditzen ari direla, ez? Nafarroan, adibidez, azken 10 urteetan, 3 da, Nasugintzaren itxaron zerrendetan dagoen pertsonen kopurua, eta gaur egun ia 20.000 pertsona dira. Hori lotuta dago noski alokairuaren prezioen igoera ikaragarriekin, Nafarroan ere, datu hauekin jarraituz, 160 igo da hamarkada batean alokairuaren prezioa. Eta, azkenik, edo arazo honen aurpegi latzeenean begirada jarriz, esan dezakegu lehenagotik okerren zeudenak ikusten ari direla nola estatuaren baliabideak murrizten ari diren, eta hortxe dugu adibide argi bat etxerik gabeko pertsonen egoera, ez? Eta ez dakit, gero sartu gaitezke zehatzago, baina Iruñean hau ere mintzagai izaten ari da azken egunetan. Aipatu zu pixkat gertatzen ari dena, baina zeintzuk dira honen faktoreak zergatik gertatzen ari da hau? Bai, guk uste dugu batik bat, hau gertatzen dela, txanponaren beste aldean pertsona batzuek eta enpresak, pertsonak eta abar negozioa egiten dutelako etxe bizitzarekin. Lehenago esan dut, pobretze prozesu bat bizi dugu, horren oinarrian krisi bat dago ez, eta krisietan gertatzen dena da, hainbat agentek edo hainbat enpresa, pertsona eta abarrek, mugimenduak egiten dituztela errentagarritasun berrien bila, ez da gertatu dena da, Espainiar estatuan gainera oso era nabarmenean, aurreko ziklo batzuetan bezala, Espainiar estatuan, etxe bizitzaren merkatu oso errentagarria da, eta hor sartu dute eskua, hainbat agentek, haien irabaziak mantentzeko eta handitzeko. Jabe txikietatik, jabe handietaraino, era guztietako maila hartainetatik pasatuz. Eta hori da, arazoaren erroan dagoena, batzuk jabetzak pilatzen dituzte, eta horren ondorioa da, beste aldean pobretzea pilatzen dena. Orduan guk argi daukagu, negozioa dela, etxe bizitzaren negozioa dela, etxe bizitzaren arazoaren kausa nagusia,
eta horregatik jarri dugu horretan fokua larunbateko manifestazioan. Ze paper daukate putre funtsak honetan, eta zer dira, pixka eta azaldu dezakezu? Bai, guk hori Etxebizitza Sindikatu Sozialistan azken batean hori putre funtsen hauzia, aztertu behar izan dugu, eta guri ere tokatu zaigu. Egia da, askotan ematen zaien garrantzia baino gutxiago dutela momentuz. Putre funtsak dira inbertsio funts batzuk, hau da, finantzen munduan ibiltzen diren horrelako egitura enpresariala handi batzuk, sekulako gaitasun ekonomikoak dituztenak, eta egiten dituztena da ikaragarrizko inbertsioen bidez, etxebizitza pakete handiak eskuratu, eta etxebizitza merkatuan posizio estrategikoak lortu, azken urteetan hori ikusi dugu Espainiar estatuan, baina gaur-gaurkoz eta askotan esaten denaren kontrara, oraindik beraiek ez dute, putre funtsa hauek ez dute adibidez alokairu merkatuaren gehiengoa kontrolatzen. Alokairu merkatuaren gehiengoa 90% inguru esaten da, datu batzuek hala esaten dute, jabe txikien esku dago. Hau da, putre funtsek haien gaitasunengatik gaitasuna dute politikan eragiteko, lobby gisa jarduteko presioa egiteko instituzioei eta haien gustorako neurriak arditzaten, baina putre funtsak ez dira, esan dezagun, edo arazoa ez da mugatzen putre funtsetara. Eta bankuen papera, zein da? Bankuek oraindik ere etxebizitza ugari dituzte eta ikusten dugu oraindik albisteak ateratzen dira, nola etxegabetzen duten, oraindik ere bankuak dira, hipoteka, etxe bizitza baten jabetzara sarbidea izateko modu nagusia, hipoteka baten bidez. Eta orduan hortxe daude oraindik, baina haien papera aurreko ziklo ekonomikotik Espainiar estatuan nabarmen gutxitu da. 2008 eta gero, irigezinen burbuia, hainbat etxegabetze, eta esan dezakegu justuki putre funtsek hartu dutela lehenago bankuek zuten paper hori. Eta bankuek saldu behar izan zituzten irigezin asko, aktibo toksikoak zirelako, da deuda zorra askorekin, eta orain putre funtsek dituzte. Orduan, bankuen pisua txikiagoa da gaur egun etxe bizitzaren merkatuan. Eta beste arazoetako bat da, turismora bideratzen diren etxe bizitza horiek, ez? Adibidez, Iruñean ze leku hartzen dute hauek? Iruñean oso nabarmena da alde zaharra dela lekurik turistifikatuena. Hala gertatzen da hiri gehienetan, Euskal Herrian gutxienez hala ikusten dugu, hirigunetan eta Lapurdi kostaldean. Eta gertatzen dena da turistifikazioarekin justuki lehenago esan dudana, jabeek, txikiek zein handiek bilatzen dutena errentagarritasuna, eta merkatu turistikoak errentagarritasun oso handia ekartzen die. Orduan, horietako askok egiten dutena da, jena etxe bizitzak merkatu turistikora mugitu, hala diru gehiago lortzeko. Eta hor nabarmentzekoa da, askotan esaten delako, arazoa da eskaintza falta dela, etxe bizitzak falta dira, eta baina Euskal Herri mailan 1.000 etxe bizitza baino gehiago gutxik daude, eta erabilera turistikora bideratuta, datu ofizialen arabera 8.000 inguru izango lirateke, baina horri batu behar zaizkio erregistraturik ez daudenak, eta kalkulatzen da beste milaka direla. Eremu honetan iruzur handia dagoelako. Orduan ikusten dugu milaka eta milaka, hamarnaka milaka, hobeto esan da, etxe bizitza huts edo erabilera turistikora bideratuta daudela, ez dutela erabilera sozial iraunkor bat, eta beraz, eskaintza arazorik ez dagoela, arazoa dela etxe bizitzarako sarbidea. Horregatik turistifikazioaren arazoa ere salatu behar dugu, pisu horiek erabilera sozialerako eskuragarri ez dauden neurrian, ez? Espainiako konstituzioak etxe bizitza oinarrizko eskubide bat bezala identifikatzen du bere 57. artikuluan, eta irakurriko dut eta horrela identifikatuko ditugu ea zeintzuk betetzen diren errealitatean eta zeintzuk ez. Espainiar guztiek dute etxe bizitza duina eta egokia izateko eskubidea, botere publikoek eskubide hori gauzatzeko beharrezkoak diren baldintzak sustatuko dituzte eta arau egokiak ezarriko dituzte. Lurzoruaren erabilera interes orokorraren arabera arautuz espekulazioa eragozteko. Erkidegoak erakunde publikoen hirigintza
eraikuntzak sortzen dituen baliogabeetan parte hartuko du. Zer? Nola geratu zara? Hasieratik, ez? Bueno, banekien, baina egia da, astuta nuen nolakoa zen araua eta... Eta, bueno, praktikan eta argi dago ez dela bestetzen, ez? Ez, hori argi dago, bai. Eta hori, botere publikoek, esaten du, botere publikoek bermatu behar dutela etxe bizitza eskubidea, osea, baliozko, beharrezkoak diren herramientak eman behar dituztela, hau betetzeko, eta klaro hori ez da betetzen, ez? Ez, hor gertatzen dena da, gizarte kapitalistan deklarazio eta lege askorekin gertatzen den berdina, ez? Eskubide formalak edo aitortuak zaizkio mundu guztiari, baina eskubide horiek gauzatzeko eskatzen da, halako baldintza batzuk, gaitasun ekonomikoak eta bar, eta beraz, eskubideak beti daude baldintzatuta. Beti daude baldintzatuta, lehen esan bezala, norbere klase posizioari, norbere diru sarrerei, jatorriari eta bar, eta beraz ez dira betetzen, ez? Orduan, paper guztia esan dezakegu dela, bai Espainiako konstituzioa, haren azpitik eta gainetik dagoen marko legal hori guztia, eta egunero ikusten dugu, hau ez da guk horrela teorian esaten dugun zerbait, baizik eta etxe bizitza eskubidea edonork ikus dezake, aldarrikatzeak ez duela ezertarako balio, gerora mundu guztiak ez bermatuta etxe bizitza bat, ez, modu iraunkorrean. Eta gero ere, badago azpimarratzeko gauza bat, hasten dela Espainiar guztiek. Bai. Eta klaro, zer gertatzen da Espainiarrak ez diren eta hemen bizi diren pertsonekin. Bai, hor ikusten duguna, lehen esan dut ez, etxerik gabeko pertsonen egoera eta horrekin lotuko dut. Azken batean, Espainiar nazionalitatea eskuratu ezinik dabien gizartearen sektore horrek, ez, edo, orokorrean atzerritar jatorrikoak, atzerritar jatorrikoek, baina bereziki, nazionalitatea, errolda eta abar eskuratzeko arazoak dituztenek, horiek pairatzen dute etxe bizitzaren arazoa formarik gordinenean, edo formarik larrienean. Ze horiei eskubideak ez zaizkie aitortu ere egiten, azken batean. Adibidez, Iruñean albiste izan da, azken hilabeteotan etxerik gabeko pertsonen egoera nabarmen larritu da, ia 300 pertsona daude horrelako egoeran, eta zehazki azken asteotan 100 pertsona egon dira kalean lo egiten sekulako hotz bolada betean, ez? Justuki igandetik ostegunera horrelako baliabide bat ireki dute, ezohiko baliabide bat, Iruñeko udaletik protokolo bat aktibatuta, batez ere euri jasengatik eta temperatura baxuengatik, baina gaur itxi dute berriz ere, orduan gaur 100 pertsona horiek, aterpetxe honetara, aldezarrean dagoen aterpetxe honetara sartu zirenak, zehazki 80 piko ziren, 100 ez. Baina, pertsona horiek berriz kale gorrian geratuko dira, eta zer gertatzen da, beste aterpetxeak Iruñean daudenak, beti daude baldintzatuta, lehen esan dut, eskubideak baldintzatuta daude, eta eskaintzen dira erroldatuta dauden pertsonei edo Iruñean urtebete baino gehiago dauden pertsonei. Urtean zehar dauden baliabideak eta zehazki neguan irekitzen diren beste batzuk ere. Hau da, bueltatuz hori Espainiar nazionalitatea edo auzi horretara, pertsona batzuek ezin badute demostratu urtebete daramatela Iruñean, errolda ez badiote emate eta errolda jasotzeko oztopo asko daude eta hori egunero ikusten dugu. Ez dute, ez etxe bizitza eskubidea, baina ez da miseriazko alternatiba deitu alditugun aterpetxe eta halakoetarako eskubiderik, ez? Ez dute oinarrizko eskubiderik ere bermatuta. Eta orduan bai mailakatze argi bat dago, nazionalitateari lotua, jatorriari lotua, eta argi eta garbi orokorrean pertsona migratuek eta razializatuek jasaten dute etxe bizitzaren arazoaren aurpegirik latzena. Eta nola eman diezaiokegu honi buelta? Hor, hasteko guk manifestazio honetan mahai gainean jarri nahi izan dugun gauza bat da instituzioen konplizitatea salatzea, ez da alternatiba faltsuetan sinisteari ustea. Zergatik diogu hau? Hau ere, igual, lehen bezala, bi mailako kritika bat egiten dugu, ez? Bat, egiturazkoa eta bestea, gehiago gaur egun eta epe motzean proposatzen ari diren neurriena. Eta kritika honen ondoren gero sartuko gara ea ze proposatzen dugun guk, baina uste dut arazo hau argi eta garbi seinalatu behar dugula, ze bestela egongo gara beti horrelako arazoaren erreprodukzio konstante batean, ez?
instituzioen egiturazko mugei dagokienez, guk ikusten dugu instituzio, edo, bueno, estatutik eta estatuaren adar guztietatik, udal gobernuak, autonomia erkidegoak eta bar, ez dela etorriko etxebizitzaren arazoaren soluzioa. Zergatik? Estatu kapitalista, gizarte kapitalistaren tresna delako, eta oinarrian dauzkalako jabetza pribatuaren defentsa eta etxebizitzaren negozioaren defentsa. Etxebizitzaren negozioan dauden interes ekonomiko guztiak defendatzen dira. Eta hor dago hartu daitezken politika publiko guztien muga. Historiak erakutsi digu, politika publiko ausartenek edo aurrerakoienek ere muga horrekin egiten dutela topo, eta beraz, jabetza pribatua defendatzea tokatzen denean, etxebizitza eskubidea galtzen ateratzen dela, ez? Hori delako, gizarte kapitalistaren oinarrietako bat, jabetza pribatua, eta diodan bezala, kapitalista eta errentatzaile hoien guztien etekin ekonomikoa. Hor koka genezake egiturazko kritika hori, eta beraz, instituzioek promesak egiten dizkigutenean, eta etxebizitzaren arazoa konponduko dutela haiek boterera iristen direnean, salatu hori faltsukeria hutsa dela, eta lehen bezala, ez da guk esaten dugula maila abstraktu batean, historiak erakutsi digu, behin eta berriz badirudi erortzen garela edo topo egiten dugula harri berdinarekin, eta bada garaia eskema horrekin apurtzeko. Eta gero, konkretuagoan ez, ze gertatzen ari da gaur egun, ze neurri proposatzen dituzte alderdi politiko guztiek. Guk pentsatzen dugu, nahiz eta euren artean askotan horrelako antzerki bat eta kritika zorrotzak batak besteari eta haien arteko diferentziak gustatzen zaia amplifikatzea ez, alderdiei, guztiek kontsentsu bat partekatzen dutela. Eta hori da, etxebizitzaren arazoari aurre egitea negozioaren bitartez, edo negozioa suspertuz. Eta hori gertatzen da, haiek ikusten dutelako, funtsezko arazoa dela eskaintza falta dagoela, ez lehen esan dut, ez dago eskaintza falta, baizik eta etxebizitza hutsak, etxebizitza turistikoak eta bar, badaude etxebizitzak, badaude baliabideak gizartean mundu guztiari etxebizitza bermatzeko, baina horiek daude interes espekulatiboen menpe, eta horrekin apurtu behar da. Baina alderdiak, marko horretatik ezin atera dabiltza, eta proposatzen dituzten neurri guztiak, edo, hobeto esango dut, neurri batek ere ez du negozioa zalantzan jartzen eta ez ditu espekulatzaileen poltsikoa ukitzen, ez? Askoz jota ukitzen ditu espekulatzaileei favorea egiteko, baina inoiz ez min egiteko poltsikoan. Eta, klaro, orduan, adibide konkretu batzuekin bukatuko dut, bale? Oso esanguratsuak izan dira, azkenengo urteek eman diguten ari dagokionez. Batetik etxegabetzen moratoria daukagu, ez? Horrelako hartu diren neurrietako adibide bat. Promesa egin zuten edo saldu ziguten etxegabetzeak debekatuko zirela, eta ez da hori gertatu. Duela gutxi atera da estatu mailako ikerketa bat, justuki aurkeztu dituzten datuak dira guk otsailean aurkeztu genituen txosten baten oso antzekoak, eta diotena da, etxegabetze judizialen 70%, berdin esekutatu direla moratoria indarrean. Hainbat arrazoirengatik orainen naiz hartuko. Hau da, eraginkortasun nahiko eskasa izan duen neurria da, termino erlatiboetan, baina horretaz aparte, eta honetara sartu nahi nuen, moratoriak bere barne edo kontemplatzen du etxejabeei diru laguntza ekonomikoak ematea kobratzeari utzi dioten hilabete bakoitzeko. Hau da, diru publikoz ordaintzea sortu den zor hori guztia, ez? Maizterren eta barren ez ordaintze horiek guztiak, diru publikoaz etxejabeari ordaintzea. Zer seinalatu nahi dut honekin? Beti hartzen diren neurri guztiek bermatzen dute etxebizitzaren negozioa. Bermatzen dute etekina mantenduko dela eta horrek eragiten du azken finean, haien eraginkortasuna horren mugatua izatea. Beste adibidea da prezioen muga, gero igual sartuko gara, orain behar bada luzatzen ari naiz, ez dakit, eremu tentsionatuen... Ez, bukatu. Eremu tentsionatuei dagokionez, ere hor promesa zen prezioa jaitsiko zirela, alokairuaren prezioa kasu honetan. Eta gero oraia, espektatiba horiek jaisten joan dira ordezkari politikoak eurak. Baina, hitz gutxitan esan dezakeguna da, prezioak ez direla jaisten, baizik eta prezioen igoera kamuflatzen dela, eta ein batean, kasu batzuetan, mugatzen dela. Eremu tentsionatuetan bakarrik jabe handiei indize bat aplikatzen zaie, baina gero indize hori urtero ere igotzen joango da, eta gainerako kontratu guztiei egiten zaiena da, igoerak baimendu, baina hori ere mugatuta. Hau da, laburbilduz, igoerei muga batzuk jarri, eta hori ez da inolaz ere prezioak jartzea, prezioak jaistea.
Eta gainera, eremu tentsionatuetan prezioa mugatzera animatzen diren etxe jabei edo beren etxe bizitzak merkaturatzen dituztenei diru laguntzak eta onura fiskalak ematen zaizkie. Berriz ere ikusten dugu logika berdina, ez? Eta ezkerreko alderdiek aplikatzen dute hau, eta garaipen gisa saldu gainera. Eta logika hori da, etxe bizitza eskaintzan dago arazoa, etxe bizitzak merkaturatu behar dira, eta neurriak hartzen ditugunean horrelako sektore batzuen egoera pixka eta arintzeko, beti egon behar da bermatuta etxe jabe guztien negozioa, etekina. Eta azkenean, krisi garai batean zeinetan, hori, etxe bizitzaren negoziora mugitu diren agente asko, interes espekulatibo asko hor daude kokatuta, eta ez dagoen ere margina handirik irabazi kapitalista hor jokoan dagoena Espainiar estatuan, horrelako kapitalista eta etxe jabentzat oso garrantzitsua delako, eragiten duena da politika publikoak diseinatzeko margina oso txikia izatea eta oso eraginkortasun gutxi izatea beti. Ze topo egiten dute beti muga horrekin, ez dira usartzen espekulatzaileen poltsikoetan esku hartzera eta kondenatuta gaude beti ere horrelako lehenengo promesa sekulako promesak datoz eta propaganda dosi handiak eta gero dator realitatea, eta realitatea beti da neurrien decepzioa, neurrien eraginkortasun eskasa eta bar. Aipatu zu leku batzuk orain eremu tentsionatu gisa izendatzen ari direla. Zer esan nahi du honek konkretuki? Bai, eremu tentsionatuak izendatzen dituzte autonomia erkidegoek hainbat baldintza kontuan hartuta. Batez ere, prezioak zenbat igo diren azken urteetan. Eta eremu tentsionatu izendatuta gero, udalerri bat, hau udalerrika doa, nahiz eta Nafarroako gobernuak izendatu, gero udalerriak dira eremu tentsionatuak, egingo dena, ze oraindik ez da iritsi ez, gutxienez Euskal Herrian, da batetik hori, prezioen muga hori, saldu dut muga komatxo artean dela, aplikatu daiteke eremu horietan, eta bestetik hartuko dira neurri batzuk, esaten da neurri sorta bat hartuko dela, etxe bizitzarako sarbidea edo etxe bizitza eskuragarriak handitzeko eremu horietan. Eta hor sartzen da, justo etxe bizitza legean, atzeko atetik sartzen zen ideia hori, ez? Etxe bizitza lege, Espainiar estatuko etxe bizitza legearen parte da eremu tentsionatuen asunto guztia. Dela, esaten dugu prezioa gaitxiko direla eta etxegabetzei buruzko neurriak eta bar, baina legearen helburu nagusia zen eraikuntza ziklo bat sustatzea, hau da, berriz ere 2008 baino lehenago ikusi genuen bezala kontsentsu bat dagoela dirudi alderdien artean, eskaintza falta denez, etxe bizitzak eraiki behar direla, oraingoan eskuragarriak diote, edo horretan jarri dute azentua, hau da, prezio murriztuagoan, baina beti ere, enpresek eta eraikuntza enpresek, igiezinek eta hortik pastelaren zati bat bere ganatuko dute. Eta lehen esan duan moduan ere, etxe jabeei hori eremu tentsionatuetan jarraitzen dute. Etxe jabeei emango zaizkiela, halako abantaila batzuk etxe bizitzak merkaturatzen badituzte. Hori guztia esan nahi du eremu tentsionatuak, hau da, neurri sorta bat, etxe jabeek etxe bizitzak merkaturatzea sustatzeko, ez? Eta laburbilduz lehen esan duan bezala, beti formula da, negozioaren bidez, negozioa suspertuz, saiatzea, arazo honen ondorio batzuk arintzen. Hori gure ustez guztiz okerra da, negozioa bera da arazoaren kausa. Eta prezioaren muga hori ezartzeko eskumena nor dauka? Udalak, Nafarroako gobernuak? Hor, uste dut indizea estatuak, hori Nafarroako gobernuak aurkezten du eta estatuan onartu behar dute eta hori eta gero ja ezartzeko gobernuak eta udalek elkarlanean egin behar dute eta uste dut azken hitza, orain Nafarroako gobernua zari naiz, Nafarroako gobernuak daukala azken hitza, baina ez daukat oso argi. Osea, gero erabaki behar da udal bakoitzean, zein muga, zailagoa da, ez da bakarrik eremu tentsionatu horretan ezarriko dela muga orokor bat, ez? Claro, bai, neurri sorta hori gero udalek zer esana izango dute, orduan konplikatua da, baina uste dut prezioen muga
justuki uste dut Nafarroako gobernua eta Espainiako estatuko gobernuaren artean, egingo dutela. Hor udalek, ez dakit, uste dut ez dutela eskumenik. Bueno, esan dugun bezala, Bilbon egingo zuen manifestazioa, ezta? Eta noiz izango da, ze aldarrikatuko duzue, ze ordutan, nondik abiatuko da, kontatuko guztu pixka bat. Bai, manifestazioa bihar bertan izango da, larunbata, abenduak 14, ordu batetan aterako da, Bilbon, ez dut esan Bilbon da manifestazioa, Euskal Herri mailakoa deitu nahi izan dugu, eta Bilbon erabaki genuen egitea, eta ordu batetan aterako da plaza eliptikotik. Bilbora joateko autobusak antolatu ditugu, Iruñetik, oraindik, ez dakit, norbait garaiz egongo den erosteko, baina, bestela gurekin kontaktatzeko aukera dauka. Irurtzunetik ere pasako da autobusa, eta horretaz aparte, Lizarran ere autoen hitzordu bat dago manifestazioa bilatzeko, eta uste dugu, nahiko jende aterako dela, Sakanan ere bai, Altsasun. Eta hori, aldarriei dagokienez, ez? Guk manifestazio honetan, leloa mahai gainean jarri duguna da, etxebizitza eskubidea bermatu, negozioari ez. Ja, azaldu ditut, ez? Hainbat gauza horri dagokionez, baina uste dugu manifestazioak balio behar duela horrelako borroka kultural bat emateko, ez? Eta horrek esan nahi du, zentzu komunean dauden zenbait ideia disputatzeko, horiek bereganatu nahi dituztenei. Ze askotan gertatzen da, eta manifestazio honetan ikusi dugu ere, ez? Alderdi politiko batzuek eta nahi izan dute manifestaziora gerturatu eta etxebizitzaren aldeko borrokaren aliatu gisa agertu euren buruak. Eta guk justukiz salatzen dugu instituzioen konplizitatea, eta esan dut dagoeneko instituzioetatik ez dela arazoaren konponbidea etorriko, ez? Eta zentzu horretan uste dugu, lehen esan duana, zentzu komunean dauden horrelako ideia batzuk edukiz bete behar ditugula, ze batzutan gertatzen dena da aldarri abstraktu batzuen atzean ideia kontrajarriak eskutatzen direla. Eta zentzu horretan, batzutan esaten da, edo jende asko koinzidutu dezake esaten denean, etxebizitzaren negozioari ez, guk manifestazioan esan duguna. Baina etxebizitzaren negozioari ez da bakarrik gehiegizko espekulazioari ez. Ze askotan alderdi politiko batzuek horretara mugatzen dute negozioa. Negozioa izango lirateke funtsputreak, ez? Eta guk dioguna da ez. Negozioa da etxebizitzaren merkatutik etekin ateratzen duen, konglomeratu hori guztia oso konplexua dena, jabe txikiak eta bar, eta zentzu horretan negozioari ez esateak esan nahi du espekulatzaien poltsikoei eskua sartu behar zaiela, premiazko neurriak nahi baditugu ez, benetan egoera arintzen lagunduko dutenak. Bestetik, guk manifestazioan mahai gainean jarri dugu etxebizitzaren desmerkantilizazioa. Hau da, benetan nahi badugu etxebizitza mundu guztiari bermatuta egotea, etxebizitzak merkantzia bat izateari utzi behar dio. Hau izan daiteke ideia pizkat konplexuagoa edo, baina hitz gutxitan esan nahi duena da, etxebizitzak doakoa izan behar duela. Doako etxebizitza da aldarrikatzen duguna. Eta ez, hemen ere uste dut ez, borroka kultural hori dagoela edo kontzeptuen argipen hori eman behar dugula, batzuek esaten dute edo desmerkantilizazio hori berdintzen dute merkatu arautu bat sortzearekin, ez? Hau da, desmerkantilizazioa litzateke babes ofizialeko etxebizitzak, etxebizitza sozialak, aterpetxeak eta bar. Eta guk dioguna, merkatu arautu hori gaur-gaurkoz beti dela ohiko merkatuaren edo merkatu libre deitzen den horren azpiko kategoria moduko bat, ez? Edo aspiratuta dagoen merkatu bat. Ze beti ere errentagarritasunak determinatuta dago, etxebizitzen eraikuntzan ere enpresa pribatuek parte hartzen dute, kudeaketan ere bai, etxegabetzeak ematen dira, etxebizitzaren truk ordaindu behar da. Orduan, merkatu arautua ez da desmerkantilizazioaren baliokidea inolaz ere. Eta zentzu horretan, berriz diot, guk doako etxebizitza baten alde egiten dugu. Benetan, desmerkantilizazioak esan nahi duelako, etxebizitza eskuratzeko ez izatea beharrezkoa, merkatuaren bitartez egitea. Ez izatea, modu bakarra ez, badiru sozialki onartuta dagoena etxebizitza batera
sarbidea izateko da merkatuaren bitartez. Bai erregulatua, bai librea, baina merkatuaren bitartez. Eta hori da alderdi politiko guztiek hausten ez duten markoa edo konpartitzen duten markoa. Guk horrekin apurtu nahi dugu, ze hau ez da beti horrela izan, merkatuaren bitartez etxebizitza batera sarbidea izatea, eta ez da beti horrela izan beharko. Ze, bueno, ezer ez da beti erekoa, eta hori ere zalantzan jarri behar dugu. Eta, bueno, azkenik, pixkat ideia garrantzitsu bat manifestazioan mahai gainean jarri nahi izan duguna da, premiazko neurriak hartu behar dira, bai, esan bezala, hauek espekulatzaileen poltsikotik hartu behar dira, eta ez espekulatzaileen diru zorroak betetzen, orain arte egin den bezala, baina ezin gara, eztabaida, bueno, epe motzeko edo begirada motzeko eztabaidetan kateatuta ibili, ze bestela egongo gara beti horrelako gaixotasunaren sintomak arintzen, gaixotasunari berari erasotu gabe, ez? Orduan, erroko aldaketak behar dira, etxebizitzak merkantziari usteko gizarteko baliabide guztiak beste forma batean antolatu behar dira, gizarte kapitalista gainditu behar dugu, eta horretarako behar duguna da, mugimendu zabal eta indartsu bat sortu, langile klasean tolatu bat, egituratu, masa asko izaera izango dena, izaera masibo bat izango duena, eta hori, mobilizatuko dena, borrokatuko duena, erroko aldaketa hauen alde, ez? Eta ez bakarrik epe motzeko zenbait aringarriren alde. Eta horrek esan nahi du, estatutik soluzioa etorriko denaren promesa horiekin guztiekin hautsi behar dugula, historiak erakutsi dugulako hori ez dela hala, eta lehen esan bezala, egiturazko kausengatik, estatu kapitalistek beti egiten dutelako topo egiturazko muga hauekin, ez? Jabetza pribatuaren defentsa eta etxebizitzaren negozioa, eta horrekin hautsi beharra dugu. Bueno, Iker, ez dago galera gehiagorik, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat atera izanagatik, eta etxebizitzaren problematika ondo azaltzeagatik, eta zer modu baten den biharko manifestazioa. Vale, eskerrik asko. Zuri, bueno, ondo segi. Ai, agur. Gaurkoz hau izan da dena, astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Asteburu ona pasa, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.